euskaltegietan euskera ikasleentzat edo euskera ikasi hobetu edo ezin hobetu nahi duten herritarrentzat, abiadan jartzea dijoala beste ikasturte bat, eta ikasturte horretarako, matrikulazio kanpainak hasita daudela, kanpainako matrikulazio epeak hasita daudela, euskaltegi bakoitzak bere ritmoa darama, baino urriaren bigarren asterako edo matrikula horiek guztiak eginak egongo direla. Esan, pintzelada txiki bezala, 107 euskaltegi direla, abian jartzen direnak, 15 Araban, 42 Gipuzkoan eta 50 Bizkaian, irakasleak 1247 direla konputatuak, bakarrematek IESEin ez baldin badu lanaren perspektibaren nagialdiak jota, lanaren perspektibaren aurrean, ikasle kopurua pikin bat gora dijoala, 2007-2008 urteko ikasle kopurua 36.000 eta piku luze bat izan zen, eta iazkoan, aurtengo udaberrian bukatu den ikasturtean 38.000 eta 2.000 eta piku gehiago izan direla. Genero perspektiba ere badu nonbait euskera ikasteak, eta emakumezkoak dira 3-2 euskera ikastera dedikatzen direnak, eta gizonezkoak dira 3-1. Eskaintzaren aldetik, nik esan beharko da, aspaldi zebilen mitoan ustez bukatu egin da, euskara ikastea gaur egun oso gauza erresa da, aukerak era guztietakoa ditugu, eskolak bai zentroetan modu presentzialean, bai etxetik, bai lanetik, modu mistoan, atuiko hezkuntzan, trinkotasun ezberdinak ere egunero 2, 3, 4, 5 ordu, astean egun batzuetan, barnetegi iraunkorrak ikasturtean zehar, denbora eta gogoa daukanenentzat, metodologiaren aldetik ere, gure sektorean ustez teknologia berriak ez dira hain berriak, oso ezagunak dira aspaldi, oin modan jarri dira hainbat konzeptu, arbel digitala eta horrelako elementoak ia sektorean aspaldi ezagunak ziren. Materialen aldetik eta metodologiaren aldetik ere, eta hor funtsezkoa izan da aberen lan. Ez da, baditugu talde berezi eta talde bereziei zuzendutako materialak, osasun arlorako materialak, justiziarako materialak, merkataritza, ostalaritza, etorkinentzako ukipen ikastaroak, era askotako material, ikastaro, modulo eta barritugu, ez da. Udal euskaltegien ordezkari naizen aldetik, aipamentxo bat bakarrik egin nahiko nioke, hori aurreko astean prentsan agertu da berri horri, bai? Udal euskaltegio finantzaketa sistema berria izango dugula. Oraindik ez dakigu gauza hundirik, ebazpena ere oraindik prestatzen ari omen dira, baina alde batetik pozgarria iruditzen zaigu benetan euskaltegiek egiten duten lana diruz laguntzea, hau da neurriaketatik kanpoko talde horiek ere diruz lagundu alizatea, eta bestetik matrikulengatik edo egiten zitzaigun kenketa horrekin ere amaitzea, ez horrela pentsatzen dugu, udalek apur badiru gehiago izango dutela euskaltegietan da euskalgintzan aritzeko, bai? Lehenengo, eskertu gaur etorri zareten guztiok, baian zaudetenak eta hor eserita zaudetenok, ere esango ditut, Aekatik Mertxe Mujika, Batuz Zaretik Isidro Ioldi, Deustuko Unibertsitateik Marian Bidegain, Gipuzkoako Udal Euskaltegien aldetik Gurutze Arrieta eta Ikasaretik Jolanda Barbera. Aberen partetik, esan nahi dut, ni hasi berria naiz, baino aipatu nahi dut, erakunde sendo, erakunde eraginkor eta lanean urteetan ari dena aurkitu dudala, eta bide horretatik nire gaitasunen arabera bide horretatik egingo dudala. Bide horretatik
euskaltegikin bat eginez, euskara irakaste eta erabiltze eta rekuperatze lan honetan. Guk gure aldetik, diru laguntzak kudeatu, banatu, hori izango da gure lana, ikuskaritza ere aurrera eman beharko dugu, hori ere burutu beharko dugu, kurrikulunak diseinatu beharko ditugu, materialak sortu, irakasleen prestakuntza landu, eta gure egitekoei, orain arte bezala, jarraia emango diogu. Bilbon, ostiralean, 11 emango diogula ikasturte honi hasiera, nolabait esateko solemnea, edo solemneagoa, eta bertan, gidari edo buru izango da, Eusko Jaurlaritzako kultura sailburua, doña Blanca Urel Lazaro Anderea. Islaria, Juli Palou Sangra, titulu aldetik filosofia eta katalan filologian lizentziatua eta hezkuntza zientzietan doktore ere bada. Hitzaldiaren izenburua nortasun kultura anitza eta eleanitza eraikitzen. Egun horretan han ikusiko gara, eta kultura sailburuak irekiko du ofizialki kurso ikasturte hasiera.